Erraldoian ikusiko dugu, aurki Euskal Telebista, zuzenean... Eguerrion errenteriatik, Nafarroa etorbidetik, jokoan da emakumeen 30. biraren azken etapa, 5. eta azkena, errenterien hasi eta bukatuko da, eta bertan erabakiko da azken garailea. Jokoan da jadanik 5. saioa, 95 kilometrokoa, bi mendate izango dituzte txirrindulariek, Arkale, 2. mailakoa eta lehen mailako Jaizkibel, helmugatik 11 kilometrora eta jadanik erasoak dira etengabe tropelean eta lan eskerra egin beharko du Orikak, lidertzari eusteko gogoratu lehen 3 postutan, Orikako emakumeak ditu segundora Andemiek Fanfroiten, 30. Amanda Esprat, 2. da Txerbeloko Mulman Pasio, 34 segundora, eta 6. tokian, aipatu egin behar da, Santestebanen 6. postua 35 segundora da errenteriara, bere helburua podiumean sartzea da, eta nun eta bere herrian omenaldi gozoa eta beroa jasoko du gaur errenteriarrak, eta ia gaur 13 urte geroago euskaldun bat podiumean ikusteko parada dugun. Gurekin da, Leire Olaberria, Eguerrion, Leire. Kaixo, Eguerrion. Egun zoragarria, paregabea piztuta gainean ibiltzeko, eta etapa eta saio ikusgarria ikusteko ere. Bai, alaxe da, iazko karrerak aizkine zuen bezala eguna zoragarri atera da, eta, bueno, hementxe gaude, etapa zoragarri bat ikusteko zain, eta ea, atzo San Miguelek erabaki etzuena, gaur Jaizkibelek erabakitzen duen, eta, zeuk esan bezala, Orika oso indartsu agertu da, 3 lider dauzka, 3etako edozeinek irabazi dezake, eta, euskaldunen artean Ane Santesteban indartsu eta gogotsu, eta Ider Merino ere, bere gustoroko ibilbidean dabil, eta ikusiko dugu, egunak zer ematen duen, egia da, bai Ane eta bai Liernirentzat egun berezi izango dela, zeren eta beraien herrian eta herri ingurutik ibiliko direlako, eta inork ondo ezagutzen balin badu, beraiek izango dira bai Arkale, bai Jaizkibelko igoera, eta batez ere jaitsiera, ez? Eta, ikusiko dugu etapa ez da luzeegia, taldeek etapa gogor bat egiten duten, eta ea espektakulo eder bat ikusten dugun. Ia horrela den, bien bitartean hor ikusten ditugu lasterketa buruan 5 protagonistak, besteak beste 11 zenbakarekin, Raza Leleite, baita 42 zenbakiarekin Laura Masei, 53 kilometro falta dira helmugarako, eta esan dugu moduan mugimenduak dira tropelean, iesalditxoa osatu da, Lointekek ere sartu hor aurrezkari bat, Alba Teruel, eta atzean, tropelean, La Francese buruan, Xaragilo du apustu moduan La Francese, Australiarra, oraindik ez dugu buruan ikusteko paradarik izan bira osoan, eta momentuz behintzat, Orikak erantzukizuna hartu barik, La Francesek hartu du, Xaragiloren Australiarraren taldeak, eta esan dugu moduan, sailkapen nagusian ez da tarte handiegirik, Orika jaunda jabedai lehen 3 postuetan, liderra da Katrin Garfurt Australiako txapelduna, 28 segundora Andemiek Fanfroiten atzo Aralarren irabazi zuenak, eta 30. Amanda Esprat. Eta ikusin beharko da gaur Leire ia Asley Mulman Pasiok erasora jotzen duen Jaizkibelen, eta bera baita igotzailerik onena, eta atzo ere saiatu zen Aralarren gora erasora jotzen zuen erabat lasterketa apurtzerik izan, eta ia gaur Hegoafrikarrak aukera duen Jaizkibelen gora lasterketa apurtzeko, Leire. Alaxe da, nik ustez Asley Mulman bera dela igotzailerik petu-petuena, hitz egiten ari garen emakumeen artean, eta garbi da talde bezala Orika dela talderik indartsuena, azte guztian zehar erakutsi duten bezala, eta Orikako txirrindulariei buruz, esan Garfut dela, beraien txirrindularirik aldapetan errezen mugitzen dena, eta Andemiek bera ez dagoela oraindik bere sasoirik onenean,
eta bueno, Esprat bezalako txirrindulari badaukatela, non batik jarreran oso karreran dagoenean gaitasun handia dauka atakatzeko momentu egokiak ikusteko, ez? Orduan 3 fitxa garrantzitsu dauzkate, eta egunaren arabera eta beste taldeek jartzen dizkieten zailtasunen arabera, hoiekin jokatuko dute. Eta ea Mulman berak ere, ze indarrak gorde dituen atzotik, zeren eta espero genuen, ez, tarte handiagoak izatea atzo San Miguelen bukaera horretan, baina egia dena da, etapa ezela luzeegia izan, Lointe bezalako taldeek eta batez ere Dori Ruano bere zuzendariak hori falta izan zutela agian talde gehitxeago, ez, indartsuagoak, portura iritsi aurretik, min gehiago egin zezaketenak, baina gauza da etapa horrelaxe joan zela, etapa zoragarria egin zutela neskak, eta San Miguel gogorra dela, eta ikusi bartzen, ez, beraiek egindako esfortzua eta lana, justu etapa amaieran guztiak lerre eginda iritsi zirelako. Hori da, ez, atzo Aralarren gora Mulmanen eraso festa ikusi genuen, ezin zantzuen horika gainditu, Mulman. Irabazi barik da emakumeen biran, podiumera igotakoa da, baina ez du etaparik irabazi, eta gogo berezia badauko Hego Afrikarrak hemen irabazteko. Eta saiatzen ari da, baina ez du sorterik izan, horika momentuz talderik indartsuna delako, eta gainera, berak, 4 txirrindulariko taldea daukalako. Hori da, eta batez ere Mulmani falta zaiona da taldea da, ez? Horikak daukan guzti hori falta zaio berari, naiz eta bera talentu handiko txirrindularia izan, eta denboraldia sakroko hautsiera batekin hasi zuen, baina garbi da maila handiko txirrindularia dela, eta zailtasunei aurre eginda, berriro ere bere sasoitik onenean dela, ez? Baina zail ikusten dut, Jaizkibel bezalako igoera batean, horika ikusita nola dagoen berak min egin alizatea. Eta han esan Esteban aipatu behar da, errenterian gaude, bere herrian, beretzat unkigarria, guztiz, eta gainera duela bilabete istripua izan eta gero, harrigarria da, lehen lasterketan Durangon, 6. amaitzea, eta orain joen biran, ematen ari den maila ematea. Bai, urten poderioan ere gogortzen ari den txirrindularia da, tamalez, berak beste helburu batzu zituen denboraldi hasierarako, erabat gauzako gertu zitzaizkion, eta istripu gogorra inklusi bate izan zuen, eta askotan istripoiek lan min fizikoa errekuperatzen du batek, baina uzten dute ala nolako aztarna psikologiko handia, ez, eta berak gaizki pasatu du, baina txirrindulari indartsua da eta indartsuago egiten ari da olako egorekin, eta berak momentu bat iritsi zen, ez zuela espero egun honetan hemen egon izateko aukerarik izango zuenik, baina behitu, horrelakoa da bizitza, horrelakoa da txirrindularitza, osatu da, eta nik uste dut bera ere harrituta gelditu dela Durango egunetik ematen ari den mailarekin, eta nola ez, agian psikologikoki ere karga pixka kenduko zion, gertatu zaizkien gauzak, baina gaur hemen ondo egin nahi duela badakit, eta badakit bere ametsetan agian Jaizkibelen bera bakarrik eta lehenengo jaizen ikusi duela, baina badakigu zen nolako txirrindulari handiekin neurtzen ari den, eta nik uste dut berak gaur egiten duena eginda, saiatuko dela dudarik ez dut, pozik egon behar duela, eta bere jarraitzaileak eta lagunak garenok ere pozik gaudela ematen ari den mailarekin. Berak podiuma begizota dauka. Bai. 13 urte daramatzegu Euskaldunik ikusi barik, Joanes Omarribak irabazi zuen 2004an. Tintxa. Denbora pasada, eta polita izango litzateke hemen bere herrian, han esan Esteban podiumean ikustea. Bai, Zuberria. Bai, Eneritz ere tartean horri da, baina egia da, Eneritzek biran postunak lortzetik joan zenetik, falta izan zaigula, ez, ordezkari den bat aurrean, eta nik uste dut aurten Eider Merino bera ere salto bat egin duela bere txirrindulari mailan, gaur egun ikasketak amaituta txirrindularitzari heldu dio, eta nik uste dut bera ere oso maila polita ematen ari dela, eta gero Bizkaiak Lorena Llamas eta Mabi García dauzka, Lorena oso bertiari da, eta Mabi nik uste dut erakusten ari dela baino maila gehiago daukala, ez? Baina askotan burua horrela da, gorputzare horrela izaten da, batek ez du nahi bezain ondo egoten, helburu guztietan, eta ea, azkeneko egun honetan, gure txirrindularien mailarik onena ikusteko aukera egun. Hori da, 50 kilometro helmugarako, Nafarroa etorbidetik pasaera bat egin dute, beste bat egin dute minutu gutxi barru, helmugara heldu horretik,
eta ikusten duzuen moduan, erasoak etengabe tropel buruan, ez da iesaldirik egiten orain lointekekoak protagonista, Alicia González, Asturiarra, eta lointeke aipatuta, Eider Merino ere aipatu behar. Bai. Zerkapen nagusian horra horrendan, eta atzo, lehen euskalduna izan zen Aralarren 6 segundora. Bai, alaxe da. Lointekek ere, bere txirrindulari nagusia Eider zuen, itzuli honetarako, eta baita Durangorako, sasoi ederrean dagoelako, eta, ibilbidea egokizi joakiolako, eta hori, pixka falta botatzen dute, talde indartxiagoak ez eukitzea zeren, eta karrera gogorra ipintzen denean, aldapa goraka ipintzen denean, Eiderrek talento handia dauka aldapa gora azkar joateko. Hor ikusten dugu Alicia González, alegin betean, erabat diskordoa lasterketa, eta lointek saiatzen ari da protagonista izaten, esan dugu moduan, Eider Merino aurrean da sailkapen nagusian, eta benetan oso itzuli polita egiten ari da, Bizkaitarra esan dugu moduan, atzo lehun euskalduna izan genuen Aralarren, eta sailkapen nagusian, 52 segundora dago Eider Merino, eta leire, ibilbidea ikusita, ze jarre hartu beharko luke Mulmanek, horikak lasterketa apur bat blokeatzen saiatuko da, eta erasorei ekin beharko dio batez ere Jaizkibelen Mulman eta pela bakarrik. Bai, zaila dauka, baina dudarik ez dut txirrindulari oso lehiakorra dela, eta behin da berriro saiatuko da, baina falta zaio, taldekideren bat, aldapan goran lagunduko liokenik, bai atakeekin, eta bai goera horiek egiten ari direla, baina gogorragoak izateko. Hortxe, lasterketa buruan, Alicia González, Aizpa Biki eta bera ziklokorrozean ere aritzen dira, eta hor metro batzuk hartuta, errenteriera bidean jadanik lasterketa, eta aipatu moduan, horika, aurreko egunetan jaun eta jabe izan da, 4 etapetatik, 3 irabazi dituelako, lehen egunean Marta Bastianilik irabazi zuen Ale Txipoliniko italiarrak Iurretan, bigarren egunean Markinan Amanda Espratek, Ane Santesteban bigarren gelditu zen, hirugarrenean ies egin Antzuolan Katrin Garzutek, eta atzo Aralarren esprintean Anemiek Panfloitenek, eta berarekin hitz egiteko parada izan zen duen atzo. Bai, elkar ezagutzen gara, altueran egin ditugun konzentrazioetan elkar ezagutu lako, eta txirrindulari izugarria da, baina entrenatzaileko kide eta lagun izugarria da ere, eta esan genezake adibidez beraien etaparik okerrena bigarren postu batekin atera dutela, eta lehendabiziko helgunean Graiz Elbinekin nahi zuten irabazi esprina, zeren talde horretan ere bakoitzak helburu desberdina dauzka, eta Elbin adibidez Inglaterran izango den turrerako prestatzen ari zen, eta esprinak zituen helburu, eta beste hirurak bai Gillow, bai Spratt eta bai Van Vleuten, beraiek giroa dute helburu, eta itzuli honetara etorri dira, itzuliak gogor korritzeko, noski irabazteko, posible balin bada, eta agian beraien aldetik Euskal Herria oso gustoko dute lehiatzeko eta korritzeko, Anemiekek ezagutzen du ere gure kultura, gure hizkuntza, gure gizaera eta gure ezaugarriak, eta Euskal Txapela bat irabazteko sekulako gogoa daka, ez dakit gaur izango den eguna, eta faltan bota izan dute kilometro luzeagoak, zeren, eta etapatako bira polita da, baina beraiek girora begira daude, giroak 10 etapa gogor izaten ditu, beraz, kilometro aldetik motz samar gelditzen zaie, eta orduan beraiek honi irtera bat ipintzeko goizetan entrenatzen aritu dira. Orduan, badirudi, batzuk irrikitan egongo direla gaurko eguna iristeko, baina nolakoa den neskauen maila, goizean gogor entrenatu, arratsaldean etapak disputatu, eta ziurrenik osoenak gaur beraiek izango direla. Bai hori, antolatzaileek bilatu dutena bizitasun apur bat etapa laburragoekin, baina esan bezala horika modu taldeak kilometro gehiagora ohituta daude, eta hori behar dute eta etapak laburrak egiten zaizkie, eta leirek esan bezala etapa horretik entrenamentu txikiak egiten dute, eta gero azkaldean lehiatu. Eta Banpoliten aipatuta, gogoratu, Olimpiar Jokoetan izan zuen erorikoa, sekulako eroriko izan zuen,
honezkero, berondera etorrita egongo da. Bai. Eta oso irudi, Pentsa, txirrindulari baten ibilbidean zehar hori zen eguna, urrezko domina irabazteko, bera ere gainera txirrindularitzara berandu iritsi zen. Egun horrelakoak ez dira asko izaten, horrelako egoerak oraindik gutxiago, eta nik uste dut egun horretan anemiekek urrezko domina galdu zuela, bere taldekide batek irabazi zuela, urrezko domina hori ere, eta txirrindularitza jarraitzen degunok eta kirola maite degunok bagian ikusi genuen domina hori nola galtzen zuen, baina nik uste dut jende askoren da jarraitzaile askoren bihotzak irabazi zituela egun hortan anemiekek, eta emakume honen ezaugarriak bai lanerako duen gaitasunarekin eta bai sufritzeko duen gaitasunarekin eta dana merezi zuen horrelako sari handi bat, baina askotan txirrindulari batzuen bizitza horrela izaten da, helburu garrantzitsuetako puntu-puntuan egoten dira. Ponferradako mundialean ere oso indartsu zen kronoaren aurkaritzeko eta besteran taldekako erlojupekoan eroriko bat izan zuten, infekzioa sartu zitzaion eta ezin izan zuen erlojupeko hori irabazi ere. Orduan falta zaio suerte puntutxo hori, zeren talentua eta lan egiteko gaitasuna soberan du eta lanean ikusten duten mutil profesionalak ere harrituta uzten ditu emakume honek. Anemi, fanfloiten Euskal Astea ondo hasi zuen Durango klasikoan, bertan irabazita, atzo bigarren garaipena Euskal Herrian eta Leirek aipatu moduan, hemen Errenterian txapela jantzea du helburu Herberetarrak. Bai, garrantzitsua izango da gaurko jaizkibelen ikustet igotzeaz gain jaitsieran arriskatzen duena eta esan bezala Van Vleuten berak izaten du egun horretatik aurrera bere jaisteko gaitasuna agian zeinbat momentutan jaitsi egin dela, hau da ez duela lehen bezain bat arriskatzen, baina nik uste dut horrelako egun batean itzuli bat irabazi nahi badu, bai berak garbi dauka, hanek ere garbi dauka hori, eta nik uste dut goitik bera arriskatzen duenak eraman dezakela sari potoloena etxera. Gogoratu, jaizkibeletik helmugara 11 kilometro direla, ez da ezer, eta jitxiran erabaki daitekela urtengo bira. Eta orain lasterketa lezon da, Errenteriara bidean tarteko helmugara bidean, eta bigarren pasaera honetatik aurrera iritsiko da egun honetako zailtasunik handiena. Bai, nik uste dut Lointeken helburua, hori portura iritsi aurretik, jendea nekatu araztea dela, eta erasoak hor dauzkagu, Aliziaren erasoa neutralizatu dute, eta behin bat amaitu orduko beste irteten da. Beraz, nik uste dut horrelako etapa behar degula, gero aldapagora gauza politak iristeko. Eta hemen Errenteriako tarteko helmugan, protagonista izatekotan, Keiti Archibal, lehen pasaeran bera izan da lehena, berak darama maillota, liderraren maillota, Britania handikoak, eta bera da bira honetako neskarik azkarrena. Dudarik ez da. Pistako jarraitzaileek oso ezaguna izango dute, egungo munduko txapeldun, Europako txapeldun da omniunean, munduko errekorra dute, jazarpenean, 4 kilometrotan, potentzia handiko emakumea da, eta oraindik oso gaztea. Eta, pisu aldetik ere, pisua duen txirrindularia da, baino, atzo adibidez San Miguelen gora ere, harritzeko modukoa, ematen duen maila eta bere lehiakortasuna izugarria da. Hementzea tropela lehen postuan pasa da peloton zarteko Kenny Bloch eta sprintean Nikola Noskova txekiarra buruan eta mugimenduak tropelean orain lasterketak Errenteriatik Oiartzunera joko du, hortik Gurutzetik Arkalerako bidea hartuko dute txirrindulariek, 3. mailako mendatea, eta hor hasiko da segurenik lasterketa mugitzen, tropela hausten, eta azken bukaerazken zirkuitu hau oso ezaguna, Donostiako klasikoan egiten den ibilbidea da, baina kasu honetan kontrako norabidean joko dute Jaizkibel. Bai, alaxe da. Normalean beste zentzuan egiten da, iguera hau, baina gaurkoan Hondarribi aldetik onuntz etorriko dira, eta, nik uste badituela, ezaugarri politak bai alde batetik eta bai bestetik ere. Eta, parajeak ere zoragarriak, baina ziur nago gaur txirrindulariak ez direla parajei begira egon. Zoritxarrez ez dira parajei begira geratuko paisaia eder egitugu, baina gaur ez dute betarik izango bizikleta gainean doazenek horretarako, gozatzeko. Eta ikusten dugu moduan, mugimenduak etengabeak dira,
eta azken 30 kilometroetan iritsiko da tarterik gogorrena azken saio honetan. Esan bezala buruan da Gero konzepteko Claudia Koster dela uste dut. Hor da burua metro batzuk hartuta, atzean oraindik Orika eta Txerbelo ez dira agertu, ez da Ale Txipolini ere. Eta hor da, ordekan Belo konzepteko txirrindularia Xani Blok Davidov, Israeleko txirrindularia hor da buruan. Belo konzept eta Park Hotel Valkenburg ia egun guztietan protagonista izan ditugu, iesaldian sartuta edo ahalegintzen, eta benetan maila polita ematen ari dira, esan behar da, lasterketa honetan World Tourreko 6 talde bakarrik daudela. Bai, alaxe da, bueno, iaz bezalaxe, bidak oraindik World Tourretik kanpo egoten jarraitzen du, eta tamalez gainera bira hasi baino 2 egun lehenago amaitu zen Kaliforniako turra, non talde garrantzitsu edo indartsu guztiak ziren, eta nik uste dut hori izan dela arrazoietako bat, hemen guk nahi baino talde indartsu gutxiago ikusteko. Hori da, datorren urterako beste ahalegin bat egingo dute antolatzaileek, Women World Tourrean sartzeko, eskaria eginda dago, eta ikusko dugu zer gertatzen den. Guztik, lehentasun eman dielako, batez ere, itzule handiko egunei, itzule handitan antolatzen diren lasterketei, eta klasikoei, hor sartu da Amstel Gold Race, hori dela eta emakumeen bira ez da apirilean jokatu, maiatzean baizik, eta hortik etorri da ere saltza guztia. Bai, nik uste dut, egun helburuak direla emakumeen txirrindularitza orain arte egon den maila baino pixkatxo gorago igotzeko, eta horren barruan, zeuk esandako mugimendu asko ematen ari dira, World Tour karrera berriak ere sortzen ari dira, klasiko berriak ere ematen ari dira, orain arte gizonezkoentza bakarrik zirenak, nik uste dut hori ere oso garrantzitsua dela, baina anemiek, Bloitenek esaten zuen bezala, egun nesken klasikoa ja 160 kilometroren bueltan dabiltza, orduan, itzuli honek ere, uziren eskaerez gain, kontutan izan behar du ere, distantziak hunditu behar direla, eta, nik uste dut ezaugarri guzti horiek berriro eta egutegian leku polit bat eskaintzen baldin bazaio, karrera honek merezi duela, urte askotako lana dagoela, bai Agustin Ruiz eta bai bere taldeak egindako esfortzu asko daudela, eta merezi dutela, karrera honen bai izaeragatik eta bai egiteko moduagatik eta danagatik, ez? 30 urte daramatzate hau antolatzen, eta dena aipatzen da, txirrindulariak ere gustura etortzen dira Euskal Herrira. Bai. Zaleen berotasunagatik, inguruagatik, eta denagatik gustura etortzen dira. Bai, gero ere, maiatza ere hilabete polita izaten da, ez, Euskal Herrirako. Eta, bai, gustoko dituzte gure karrerak, gustoko dute ona etortzera, eta hori seinale da ondo zaintzen dituztelako dela. Beraz, ea, karrera honek behar dituen aldaketa txoiek ematen diren, eta karrera honek merezi duen lekua lortzen duen. Ia horrela den, eta lasterketa buruan, Xani Blok Davidovek jarraitzen du 44 segunduko aldearekin, hor da Anes Antesteban, errentariarra, maillot berdearekin, euskaldun onenaren maillotarekin, aurrera joaten Ale Txipoliniko txirrindularia, atzo 24 segundu galdu zituen Aralarko santutegian, baina sailkapen nagusian 34 segundora da, eta aukera ikusten du gaur balentria egiteko eta alba da bintzat podiumean sartzeko, berarentzat egun benetan berezia gaurkoa, eta tropelburuan Hotel Park Valkenburg egun guztietan protagonista, atzo Ester Van Fyn izan zen protagonista, iesaldian aritu zen herberetarra. Solo behin izango da, beraien txirrindularirik indartsuna, pentsatzen dut, sailkapen orokorrera begira. Ukrainarra. Bai, izan ere aditua. Eta, garrantzitsua da, ez? Beraiek ere ardura pixka bat hartzea. Eta, baia azkar egiten duten, Jaizkibeleko iritsiera, sarrera hori. Eta, gero-gerokoak. Hori, ixe.
gero zua piztuko da zeurenik Hori. Jaizkibelen gora, baina lehenik Arkaleri ekin beharko diote, Arkaleko igoera, laburra baina tentetxoa bada, Arkale, eta egiten duen eguraldiarekin berotzen hasi da apurka-apurka, eta horrek ere eragina izango du, Bai. hemendik aurrera. Bai, gauza da, bueno, temperatura hau ere egokia dela oso, sufritzeko, eta, bueno, ez da bero gehiagirik ere, eta, bueno, horrelako egun bat nahiago ziurrenik, euri eguna eta hotza eguna baino. Bai, hoxe, Markinan eta izan zuten euria lagun, eta iaz azken egunean ere, gogoan daukagu, sekulako eurit eta izebola da izan genuela, Bai. eta, bueno, iazkoarekin alderatuta ez dago alderik, gaur egun zoragarria egiten du, horra, Xani Broch, Davido, Israel Larra, Dena eman da. bai, dena ematen dabil, bai. Bai. Lau minutu eta 40 segundora da, sailkapen nagusian, Belo Konzeptaldeko txirrindularia, eta atzean gaur oso adi La France de Jekoak, Bai. Gileuren taldea. Bai, agian espero genuen zerbait gehiago, Gileuren gati, zeren eta Durango Nortxe bigarren izan zen, bere ere eskalatzaile peto-petoa da, eta, bueno, ez dakit ez dugu gehiagi ikusi, bira guztian zehar, eta ez dakigu, gaurko bere intentzioak, eta, bueno, ona izango litzateke ere, bat gehiago hor Bai, ezta. borrokan aritzea. Bai, ikuskizuna apur bat gehiago, Alaxe da. eta aipatu behar, Xara Kilou, 12. tokian dugula sailkapen nagusian, minutu eta 11 segundora, urrintxo, gaur podiumean sartzeko, baina etapa irabazteko, aleia ingo duela dirudi, talde aurrean jarrita, eta apurka urduritasunaren nagusitzen joango da tropelean, Bai. Arkale urrildu ala, Bai. eta ikusten dugu moduan, alde apurka bada ere, geizten ari da. Bai, nik uste dut, bueno, aurrean daramaten txirrindulariak ez diela kezka gehiegi sortzen, eta, bueno, han eren Aletx Polini eta hoiedanak, erasoak portua hasi ala egin beharko dituztela, eta, bueno, hor ikusiko ditugu intentzioak eta indarrak. Bai. Hemen Bizkaia Durango taldeko Lurrez Femke Bertixelen izango da. Bai. Belgikarra da. Eta Bizkaia Durango ez du sorterik izan, batez ere Antzolako etapan, Lurrez Oiarbidek arazoren bat izan zuen 4 kilometroren faltan, eta hor denbora galdu zuen, Bai. eta Mabi Garziak ere arazoren bat izan zuen, negarrez bukatu zuten etapa, Bai. eta naizta ondo izan, lur jota zeuden atzo, Bai. zeran Bizkaia Durangokoa. Impotentzia handia sentitzen da, olako egoeretan gainera Lurdesek ere eider bezalaxe, aurten bere maila hobetu du, aurreko igandean Alcobendasen irabazia da, hanka honekin da, eta batek gauza guzti horiek lan egiten duenean eta pres dagoenean, eta gero lehiaketako gauza horiek usten zaituztenean, bukaeratik kanpo, batek sentitzen duen frustrazioa eta impotentzia izugarria izaten da, baina kirola horrela da, horrekin jokatzen ikasi behar izaten dugu kirolariok, eta sasoia hona balin bada, gauza da pazientzia izatea, eta itxaroten jakitea. Zeren eta lan egina badago, eta gorputza sasoien badago, agian egun batean okertuko dira gauzak, baina beti ez dira okertu. Beraz, hor psikologikoki batek daukan prestaketa eta baten izaera ere, psikologikoki asko nabaritzen da, baina Lurdes txirrendulari ausarta da, oso egokia, bai esprinetarako, bai eskapadetarako, eta ziurrenik, ez zaio atera berak nahi zuen dira. Eta beti esaten moduan, prozesuak erretzen joan behar dira, azkarri joatea ez da komeni. Bai, batzutan izaten dira talentu izugarria daukaten neskak, eta horiek, nik uste dut erritmo natural guztiak apurtzen dituzte, baina orokorrean, txirrendulari bat poliki-poliki joaten da egiten, bai fizikoki eta bai psikologikoki, eta batzutan normalean heldutasun fisikoa lehenago etortzen da psikologikoa baino.
eta bueno, ba hor izaten da gauza, ez gaztea zarenean nahi duzu lana egin, nahi duzu egun guzti entrenatzen pasa, eta heldua bihurtzen ari zaren bietartean konturatzen zara egitea bezain garrantzitsua dela deskantzatzea, eta gauza horiek gaztea zarenean ahaztu egiten dira. Eta gero heldua egiten zarenean, ella indarrak hain beste ez direnean, gauza horiek ondo egiten dituzunean, orduan indarrak paretu egiten dira, ez? Bai gazteekiko eta bai helduekiko. Baina nik uste dut azkenean garrantzitsuena prozesu guzti hori disfrutatzea dela, eta urten Bizkaiak talde moduan Espainiko kopa oso ondo korritzen ari dira, talde moduan ongi egiten dute, lointekekin ere sekulako borrokak izaten dituzte, eta nik uste dut azkenean lehiakortasun horrek guztien mailak hobetu arazten duela, ez? Eta inoiz ez bezala aurtengo Espainiko kopa partaidetza aldetik izugarria izaten ari da. Hor da, Femke Berstixelen Bizkaia Durangoko txirrindularia, Belgikarra, eta apurka batzuk igartzen ari dira tropelaren erritmoa, bien bitartean hor jarraitzen du buruan Belokonzept taldeko Davidok Israelarrak, eta ikusiko dugun noraino iristen den Belokonzept taldeko txirrindularia, atzean Oilarrak, Laster, Mokoka ikusiko ditugu eta tente dira Oilarrak, Andorra tente dituzte Oilar guztiek, eta hor Hotel Park Valkenburg Holandarrak tropelan erritmoa jartzen, gertutik zaintzen dira La Francesekoak eta lasai momentuz Horik asko taldeko txirrindulariak lideraren Katrin Garzuten taldekideak. Esan behar da ere, hortxe aldapasiran ikusi ditugun bezala Ramontxu González Arrieta hementxe dela, Espainiko selekzioarekin ere, oso talde gaztea ekarri duela, eta bertan badituela Sandra Alonso eta bezalako talentuak, eta Euskaldunen artean Ane Iriarte beraiekin ere. Eta neskatila hauek batzuk ia da ari dira detaile oso politak ematen, eta nik uste dut agian hainbeste lehiaketa egun jarraian gogor xamarra egingo zaiela, baina adibidez nik uste dut hauek oso gustora izan direla egin diren distantziekin. Orduan, denen gustora egitea zaila da, baina nik uste dut neskatila hauentzat jende indartsu honekin lehiatzea eta bertan egotea eta ikustea astebete edo bost eguneteko itzuli bat zer den, esperientzia oso positiboa izan daitekeela. Lasterketa oihartzundik pasatzen ari da, hortik Arkalerut egingo du lasterketa gurutzeko biribilgunetik, burua Arkaleko lehen maldetan da, ia 3 kilometroko igoera, baztez besteko pendiza 1,6koa, laburra baina gogorra, eta hankak berotzen hasteko igoera benetan aproposa. Eta ea noiz nor ausartzen den, zeren horikak hortxe dauzka, bere fitxa guztia pelotoi buruan, eta beraiek zailkapenean buru eta pelotoian buru daudenean, ausardia behar da atzetik datozenak hor jokazu hasteko, baina gu hori ikusteko irrikitan gaude, eta nik uste dut beraiek ere egiteko irrikitan daudela. Ez dakila ere, baina 3 aukera izaterakoan lasterketa irabazteko, hori gobernatzen jakitea ere ez da erreza izan behar, Ez da erreza, baina nik uste dut hitz egiten ari garen 3 txirrindulariak oso profesionala direla, eta alde horretatik garbi daukatela garaipena taldeak lortzea dela, eta bakoitza bere mugimenduak egingo ditu, eta gero nor joango den azkenean aurkariek erabaziko dute, ez? Orduan dana ere ez dago beraien esku, eta nik uste dut indarraldetik daudela, 3etako edozeinek irabazi dezakela, eta nik uste dut beraiei ere erronka zailak gustatzen zaizkie, eta segurazki gustatuko litzaieke 3ak podiumean bukatzea. Azkenean horrek nagusitasun handia suposatzen du, eta ikusiko dugu, agian posible da ere, aurreko esfortzu egunak ikusita, norbaitek bere irakoren bate bere egunez izatea, zeren hanka honak ere ez dira beti izaten, eta ikusiko dugu. Egia da sekulako gaitasuna daukatela, eta gero sufritzeko ere daukaten ahalmena emakumeuena izugarria dela, ez? Orduan, besteen baitan nik uste dagoela gaurko garaipena. Atzo apur bat hau liblizena Amanda Esparrati izan zen, 24 segundo galdu zituen. Ez doa inora, baina hau lehen liblizena Amanda Esparrati izan zen. Baina lehen esan bezala bizkorrena bera da. Eta nemiek bera ere ez dago bere momenturik onenean, baina onenean ez daudela etapa irabazteko gai balimazara horrek ere asko esan nahi du.
eta nik uste dut talde giro oso nahi daukatela beraien artean, eta hori oso garrantzitsua dela ere horrelako garaipenak bilatzeko momentuan. Orduan, naiz da batek irabazi edo aldamenekoak irabazi, nik uste dut zoriontsu eta pozik izango direla lortutako emaitzarekin. Australiarrek badute talde giro ona sortzeko gaitasun hori. Bai, eta zein garrantzitsua den, zeren eta, horrela, egun asko tokatzen da elkarrekin egotea, eta oso desberdina da, bai, lehiatzera joan edo entrenatzera joan, alaia den norbaitekin, mezu positiboa bilatzen duzun jendearekin, egiten duena disfrutatzen duen jendearekin, zeren eta bestela kirolau gogorregia da ondoan egun guztiak pena kontatzen dagoen jende zinguratuta egoteko, ez? Eta nik uste dut azkenean gauza guzti horiek ere talde baten barruan, eta pelotoi barruan ere oso kontagiosoak izaten dira. Hau da, bat hasten denean, psikologikoki ez baldin bazara oso indartsua, berehala hartzen dituzu gauza negatibo guztiak, eta azkenean, agian zure lana ere, bide beretik eramaten dezu, ez? Baina, denborarekin ere ikasten da, gauza guztietaz deskonektatzen, baina bai, nire eritzi berekoa naiz, taldeko giroa eta inguruan dauzkasunak jende alaia eta gogotxua izatea ezinbestekoa da, emaitza onak izateko taldea. Neska honen, Xani Davidoven alegina oraintxe bukatuko da, gainean du tropela arkalen gora, eta sufritzen ikusi duguna Lituaniako txapelduna izan, Daiva Tuslaite, baita Barko Hotel Valkenburgeko Nikole Seijenga, eta hor Txerbelokoak buruan arkalen gora, erantzukizun hartu dute Aznei Mulman Pasioren taldekideek, eta erritmoa jartzen ari dira, jadanik Mulmanen taldekideak. Bai, Tuslaite, eren taldekidea berak ere badaki hemen ematen ari dena baino maila hobea ematen, eta badaki hemen ikusten ari garena baino hanka hobeak izaten, baina lehen esan bezala gorputzaldiak ez dira danak betirako izaten, eta ziurrenik agian igual bere helburuak ez daude oraindik gertu, edo agian bere gorputza, ez dabil bera nahi lukeen bezain ondo. Hor, arkalera bidean lasterketa orain, eta arkaletik gaintzurizketara, eta hortik ondarri bilutz egingo du. Bosgarren saio honek, hor, buruz-buru, Txerbelo eta Orika, Txerbelokoa, Clara Koppenburg, Alemaniarra, aurrean ikusten dugu ere Liarni Lekuona, lezon biziden Liarni Lekuona, Bizkaia taldeko txirrindularia, eta baita Orika eskoteko Amanda Esprat. Bai, egun berezia Liarni dentzat ere, ez? Zeren batek, egun entrenatzen duen errepidetan lehiatu alduenean eta bira bezalako etapa bete egin alduenean, egia esan, egun berezia izaten da, eta denbora luzean gogoratzen dena gainera. Bera ere hori, etapa berezia, eta posten da bat, aurrean ikusita txirrindulari euskaldun bat, eta irudiotan Fenke Berstichelen Belgikarra sufritzen, baita Daroa Stepanova, Rusiako selekzioko txirrindularia, aldapa laburra, baina gogorra da arkalekoa, eta igotzailea ez denaren zat gogorra. Gogorra eta, Rusiarrak ikusi ditugu, hemen ere metako pasaldian ere, ez duazela nahi duten bezain ongi, eta, askotan selekzio indartsua izaten da, baina gian bira honetan, ez dugu horrelako ezer berezirik ikusi bereingatik. Garai batean Lituaniarrak eta Rusiarrak puntan egiten ziren, baina ez dakit azken urtetan bera ez duten egin apur bat. Gero gainera, izaera aldetik eta entrenamentu aldetik ere oraindik oso sistema zarrak erabiltzen dituzten, entrenamentu ordu piloa egiten dituzte, eta nik uste dut askotan lehiaketara lertuta iristen direla. Eta gainera gazteak direnean, oraindik gehiago, zeren eta gorputzak heldutasun badaukanean, naiz eta lan gogorregin, lan hori asimilatzeko gaitasunak edukitzen ditu, baina gaztea zarenean askotan, ordu askotako lana sartzen dizutenean, aurrera baino gehiago atzera egiten duzu, eta oraindik gainean nik uste du sistema hauetan txirrindulariak hitzik esateko gaitasunik ere ez duela izaten, ondorengoei beldurra izan da, eta, sistema zaharkituak dira, eta, gauza da urteetan zehar talentu handiko jende asko atera dela, baina egia dena da oso urte gazteetan ateratzen direla euren emaitzarik onena, eta gero Rusiaren artean ibilbidea luzea duten txirrindulariak aurkitzea zaila izaten dela. Mundu anglosajoia,
nagusitzen ari da, mundu honetan, prestakuntza aldetik, eta erabat aldatu da, txirrindularitza, beraien ekarpenarekin. Protagonistak aipatu dugu, emakumeen bira osoan zehar, Park Hotel Valkenburg, Azke Soet, hau ere atzo iesean ibili zen, Valkenburgeko holandarrak hemen duela gutxi tropelak irentzi duen belo konzepteko blog Davidov Israeldarra, ez dira Israeldarra asko ikusten, eta bitxia egiten da, guztiz bitxia. Hemen bat ikustea. Eta bere herrialdean ziurrenik gehiago, zeren eta gu ohitua gaude, txirrinda gainean emakumeak lehiatzen da entrenatzen ikustea, orain ikusteet herrialde hauetan gauza asko daudela egiteko eta hobetzeko, eta ziurrenik bere herrialdean zorotza joko dutela. Egin du, bere alegintxoa blog Davidovek, tropelak irentzi egin du, Txerbeluko txirrindularien lanak fruituak eman ditu, eta gaur Txerbelu eta Ubikaren arteko lehia ikusteko parada izango dugu, baina baita aletxi polinikoak aurrean ikusteko gogoa badaukagu, horrela bada Ane Santesteban aurrean ibiliko delako. Ane Santesteban, euskaldunik onena zerkapen nagusian, 6. da, 35 segundora, eta 8. Eider Merino, Bizkaitarra 53ra, lointekeko txirrindulari txikia, baina bezain indartsua. Eta aspaldian ez bezala, Anek normalean euskaldunen onenaren mailota irabazi izan du, baina aurten pentsa, euskaldun mailotaren onena mailotori irabazteko zen maila eman behar izan den, ez? Baina Eider aurten, galepenekin ondo dabil, Burgosen irabazia da, Eider Merino, eta hemen ere, emakumeen bira Durango klasikoan 3. sailkatu zen, atzo ere onenekin aritu zen Aralarren, eta benetan maila ona ematen ari da Eider Merino. Bere bizitzako mailarik onenean dagoela dirudi, eta bere zuzendariak ere ala dio, askotan psikologikoki daukala agian gabezia handiagoa, gorputzak egiteko gai dena askotan buruak sinisten ez duelako, eta badakitatuko egunean espektatibak altuxeagoak zituela, atzoko egunarekiko, eta ez dela nahi bezain ongi sentitu, baina nik uste dut txaretzekoa dela, ez? Egiten ari den denboraldia, eta batez ere Durangon egin zuen lana, eta bira guztian zehar egiten ari dena ere. Aipatula, Rointeken, beste euskaldun bate izan genuela hasieran, Ziortza Isasi, baina lehen egunean erori eta lasterketa gutxi behar izan zuen. Alaxe da, Ziortzak ere, talde lanean gogor egiten du lan, eta neska oso saiatua da. Eta batzutan ere txirrindularitza gauza hori dauzka, bira itxaroten duzu urte guztian, ilusio guztiarekin, eta askotan eroriko batek edo gaixotasun batek joko zanpo uzten zaitu, eta hori ere joku honetan sartzen da, eta txirrindulariak jakin izan behar du gertatu dena ahazten, ez errikasteko balin bada ikasten, eta urrengo egia zen karrera egun asko dauzkate aurretik, demoraldia orain luzea da, eta gorputzaldi ona balin badituzte, badago denbora erakusteko. Hor lasterketa buruan, Santesteban ikusten dugu hor, 6 txirrindulari buruan, Arkale igota gero, gaintxurizketara bidean hortik Jaizkibelera joko dute, besteak beste hor dira Ansofi Tuik, Xerro Brabart, eta Rara Koppenburg, Txerbeloko txirrindularia ez dago horikako ordezkaririk hor, baina gainan dute tropela, kontrolpean daukatean lideraren taldekideek lasterketa alegin bat izan da hor, zuzten harrapatzen horika, baina ondo erakutsi dute Australiako taldekoek indartzenak direla eta ondo antolatuta daudela. Frantzadeiari da gertzen oso gogotsu, eta, nik uste dute garrantzitsua dela ere, ez? Beste taldeak naiz da agian ez izan sailkapen orokorrerako da helbururik, etapa lehiatzen saiatzean, nola ez? Arraro egiten da australiar bat da frantzesean ikustea, horika bezalako talde bat izan da, baina txirrindularitza eta bizita horrelakoa da. Horrelakoa da.
eta, bueno, Mariane Bosen taldetik dator Sara Gilo, eta, bueno, bai berak eta bai Roxan Kanetemanek, hortxe bilatu dute lekua, eta Marianek urten talde berria dauka. Taldekide oso gazte inguratu da, ziurrenik presupuesto aldetik eta orain arte izan dena baino talde humilagoa da, eta, bueno, ez dut uste beraiek nahi dituzten emaitza lortzen ari direnik, baina, bueno, lehen esan bezala, orain giroa izango dute helburu eta bueno, nahi da emaitzak momentura arte ezatera, denbora dago emaitzaile lortzeko. Eta aipatu Txarbelo taldea lau txirrindularirekin ari dela, gainontzeko alzeirekin, eta aurten zer esana ematen ari dena, Cecili Utrup Ludwig da, Danimarkarra. Danak txunditzen ari den txirrindularia, Valentzian irabazi zuen, Flandriako turrian 12. izan zen, Liejan 10. Danak txundituta guztien ari da. Bai, eta okerrez banago ez dakit oraindik Worldtourreko gazteen sailkapenen buru den, baina buru izan da. Beraz, bueno, horrek erregulartasun bat ere adierazten du, eta anemiekek aurkarien garaian bere izena bota zuen zeren, eta, bueno, helduak direnak eta begia ere bizkorra izaten dute, eta talentu gaztea ikusten dutenean ere talentu hori berehala ikusten dute, eta bueno, egia da, oso maila polita ematen ari dela, naiz eta oso gaztea izan. Eta horri ikusi dugu, ale txipolinikoak tropelean aginte makila hartzen, han Santestebanentzat lan egingo dutela gaur adirazi zuten astelenean, Bastianelik irabazi zuen egunean, eta horri ikusi ditugu Marta Bastianeli eta Soraya Paladin han Santestebanen inguruan, eta hartute erantzukizuna, eta ikusiko dugu zer egiten duen errentariarrak Jaizkibelen gora eta Jaizkibel behera. Horre ere, erabaki daitekelako gaurko lasterketa jaitsieran. Bai, eta bueno, euria izan bazen oraindik arriskatzeko bide gehiago ematen zuen, baina, bueno, nik uste dute jaitsiera hori ere ezagutzen duenarentzat badaukala, non probetxu batera, eta, bueno, guirrik izango da, ikusteko. Eta han Santestebanek jaitsierak aipatuta, Martineko etapan esan zuen euria egin zuen, eta azken bihurgunean eta ez zuela arriskatzerik nahi izan oraindik beldurra pur bat badaukalako. Bai, bueno, normala da, gertatu zaizkion gauza gertatuta hor buruak, bueno, jakin izaten du, ez, nola bait pixka defendatzen, eta bere zure burua babesten, ez, eta, bueno, azkenean karrerak berak joaten dira beldur hori kentzen, eta hane beti izan da jeisten oso ona, eta nik ziur nago berriro ere iritsiko dela maila horretara, ez, eta, bueno, bagian denbora pixkatxo bat beharko duela, batzutan gehiago, bezetan gutxiago, baina dudarik ez da hanek igo bezain ongi jeisten duela, eta nahi genuke, gaur lehendabizi jeisten ikusi, eta ea, zerterako gai den. Hor ikusten dugu Mailo Turrinarekin Katie Archibald, bira honetako txirrindularirik azkarrena, kontutan izan behar da, sprint bereza izango dela, gainzaria duen sprinta izango dutela gaintxurizketa igero eta bero, eta ianok hartzen dituen hor gainzariak 3 segundu izango ditu lehenak, bigarrenak 2 eta hirugarrenak 1, eta gogoratu helmugan ere gainzariak daudela, garaiarentzat 10 segundo, 6 bigarrenarentzat eta 4 hirugarrenarentzat. Bai, ez errokerrik ez balima da bintzat, Keitik erakutsi du aste guztian zehar bera dela emakumik azkarrena, eta, bueno, gian egunek faktura pasatzen ez badiote, bera izango dela Maiotorren garaie, eta inon esprini balin bada gaitasuna aparta dauka, ez, abiadura altuetan mugitzeko, eta gero taktikoki ere bere kolokazioa oso izaten da egokia, eta askotan igual pistatik datozen txirrendulariak ezaugarri hori izaten dute, ez, naiz da pelotoi ongian jarri, beti azkenean pistan ongi kolokatu ez balin bazaude gauzak segundu batean oker jartzen zaizkizu, eta ezer lantzen balin bada eta ezer garatzen balin badezu gaitasun hori izaten da, ez da gero pelotoi ongian sartzen zeanean, eskertzen dira gaitasun horiek, ni horretzen naiz, pistan gustura aritzen nintzen, da errepidean urdurixago jartzen nintzen, eta askotan
frenuak ukitzen zirelako beharrezen momentuan eta dana, ez? Tarteka esaten dena, denai frenuak enten dizkiguten, eta izan dugun ez tontakeria hauek egiten, ez? Hori izaten da pistako txirrindulariaren impotentzia normalean, ez? Ohituta gaude, txirrindak frenurik gabe dominatzen, eta pelotoi handi batean jartzen garenean, da aurrekoa zentzurik gabe frenatzen hasten denean, ez dut zertarako daramatza honek frenuak, ez? Azkenean arriskua sortzeko bakarrik balio du, baina, bueno, egia dena da, errepide irekien ezin garela, frenurik gabe, joan, noski. Gaur ikusten dugu, Mabi Garcia, Espainiako txapelduna, Bizkaia Durangoko txirrindularia, hau ere, duatroietan, aritzen den neska? Bai, alaxe da, sekulako maila da Mabik, eta iazko bira ere oso polita egin zuen, Europako txapeldun izan zen duatroiean, Espainiako txapelketa ere berak irabazi zuen oso modu politean, eta, bueno, urten ere badakit, bere dedikazioa guztiz dela kirolera, baina egia da duatroia prestatzen duela, eta, gero egutegiak guztien dionaren arabera, errepidean ere prestatzen duela eta giroa duela nolabait begizkota aurten, eta, Europako txapelketan duatroian dela gutxi bigarren egin zuen, Espainiko kopan ere talde lanean eta bere maila aparta izan da, Euskaldun txapelketan ere irabazi du, karreraren bat, Balmase da okerrez balimanago, eta, ikusitan ondabilen ez dakit arrazoia, baina berak erakusten ari dena baino maila bera dauka. Aipatu duzu, girora joango dela, eta handia da gero, Bizkaia Durango berriz ere giroan izatea, emakumeetan, lasterketarik handiena. Alaxe da, handiena eta handienekin lehiatzen zea. Hori da. Gauza, hori da, ez? Batek, karrera hauetan ongi ikusi behar du bere burua, girora begira, espektatibak ona izateko, ez? Egia da, maila altuena izaten duen karrera izaten dela, Bleuten eta txirrindulari askok urteko helburutzat ipintzen dutela, eta adibidez, askok bira hau amaitutakoan, altuerara joango dira, tiro hori prestatzera, eta pentsa, holako talentua duten emakumeak bere sasoirik onenean eta asko elkartzen direnean sasoi horretan, zen holako borrokak izan daitezke. Eta hor sufritzen ikusi duguna, Paulien Roy Hackers Balkemurreko txirrindularia izan da, zelkapenean 10. da, minutu batera, atzo igora polita egin zuen Aralarren, bera izan zen Eider Merinoren taldetxoan lehen 6 segundora, eta hor sufritzen ikusi dugu, eta alginte makila hartuta Ale Txipolini, hemen aurretik izanen iesaldi saiakera, horikakoak ustekaben hartzen saiatu dira txerbelokoak, hor sartu da Anes Antesteban, baina tropelak, horikak berehala erantzun du, eta bertan bera utzi du hauen saiakera. Bai, hanen zerbait balin badu ere, karrera oso erraz ikusten du, ez? Eta bigarren etapan Espratek irabazi zuen etapa horretan ere garbi ikusten da. Bai, Esprat bera bizkorra dela, baina baian ere, ez? Zeren bazekien Espratekin joaten balin bazen, ziurrenik Espratek etapa irabaziko zuela, baina berak hortxe huekotxoa irikiko zuela, ez? Orduan, begi hona zuten bi elkartu ziren, eta azkenean emaitza alatera zitzaien. Gainera ondo reakzionatu zen, ze une hartan, Aneren taldekidea, Marta Bastenel izan liderra. Eta hanek, aberaren lan egiteko agindua zeukan. Hoixe. Eta askotan, taldeek fitxa bakarra mugitu aldiz, baino gehiago izaten dute, eta, horrelakoetan naiz da agian helburu nagusia izatera, bigarren bat ondo ateratzen balin bada ere, taldea pozik izaten da. Guk aurreikusten ditugu erasoak, hemendik tentsu bat egingo dugu, eta Ana Ramosi emango dugu pauso, Bilbora egingo dugu, handik Oiartzunera joteko. Eskerrik asko Alfonso, eskerrik asko Leire. Buruan, Anabel Debril, la franceseko txirrindularia eta Margarita Sirodoeva, Belpink taldeko txirrindularia, metro batzuk hartuta, Jaizkibelera bidean, metro batzuk hartu dituzte, baina hor dira tropeleko horrezkariak lanean, tartea itxinaian, eta Laister ekingo diote Jaizkibeleko igoerari. Hor, bigarren taldetxo bat daukagu, besteak beste hor dira Soraya Paladin, Ale Txipoliniko txirrindularia, Alba Teruel, baita Asia Paladin, Pasa Bortoloko txirrindularia, Dalina Tximisoa,
Txinisoba ere, Batean zela. hauekin bat egin nahian, eta ia laizter, Astarrika ikusteko parada daukagun, Aizkibelen gora 8 kilometro, 800 metro, helmugarako, zauntxe hemen taldetxoa, eta aipatu behar, eroriko bate izan dela, eta Heidi Dalton, Hego Afrikarrak, lasterketa utzi behar izan dela, Aron Italia Baiano taldeko Heidi Dalton, Hego Afrikarrak iaz Bizkaia Durangon aritu zen txirrindulariak. Hor, bigarren taldetxoa atzetik, lasterketa burua eta tropelaren artean, Bai, eta bidea egiten ari da gainera. Bai. Alba Teruel bera ere aurten oso denboraldi polita egiten ari da. Txirrindulari xumea, baina langilea oso. Eta, bueno, huekotxo bat irekitzen ari dira, eta guzain, ea zuan oizkitzen den benetakoa. Eta horrikat bidea egiten utziko die, momentuz? Bai, momentuz bai. Hor hasi da igoera, buruan erritmoa jartzen Margarita Sirodoeva, Pepink talde italiarreko errusiarra, eta bigarren taldetxoa, horrira beste Asia Paladin, Pasabortoloko txirrindularia baita Soraya Paladin, Alba Teruel, eta tartetxo egiten ari dira, horra torpelaren atzealdea, eta hor ikusten dugu Espainiako selekzioko Sandra Alonso, baita Bianchi taldeko Omer Shapira. Bai, hankazkarra ditu Sandrak, baina behitu, aldapagora ere, bueno, ze maila ematen ari den, eta, bueno, salto handia egin du, bere mailan iaztikona, eta, bueno, tarteka oso detaile politak ematen ari den txirrindulari gaztea da. Atzeko postuetan, Mulbanen taldekide bat, Austriako txapelduna, Cristina Perstol, Ian bitartean, garapen luzea erabilita Sirodoeva, atzean Anabel Drebil, eta hemen taldetxoa 6 dira, beste horra Laura Masei, Alba Teruel, Asia Paladin, Soraya Paladin, baita Shani Blok Davidov lehen saiatu den Israelarra, eta hemen Mulmanen taldekidea, tropelaren atzealdean Austriako txapelduna maillot zuriarekin, eta buruan bidea egiten ari dira. Bai. Biak elkar ondo ulertu dira, nik uste bien helburuak bat egin dituztela, eta, bueno, gogoa eta indarra badute hanketan oraindik, eta, bueno, hortxe doaz aurrera. Eta ora, Aizkibeleko igoera, 9 kilometro terri, batez besteko pendiza lauterrikoa, baina aldapari pikoena, 10%koa. Bai, min egiten du. Bai, horri min egiten du. Azkar zatenean min egiten du. Bi digito agertzen direnean. Bai, asko da hori ja. Bai. Batzu desietzen izaten die, baina horretarako hori 40 kilo gutxi behar izaten dituzu. Hortik aurrera. Eta hor mugimenduak tropelean, txerbelo hasi da tropela astintzen. Badirudi Mulman bera dela, ez? Bai. Pedalei eragiteko moduagatik, badirudi bera ote den. Emate harina da Asnei Mulman pasio, bera da igotzailerik petuena, eta hemen irabazteko hori egin beharra dauka, bien bitartean bere taldekidea Perstol, horre geratzen Lurrez Oiarbide dela uste dut, eta Asnei Mulman pasio, tropela astintzen, Ollarrak hasi dira mokoka, eta ikusiko dugu mokoka doi zenbaterainokoa direna, da? Bai. Ikusiko dugu Orikaren erantzuna. Azterketa buruan dira Anabel Drebil eta Margarita Sirodoeva, eta ondo elkar ulertzen ari dira, baina atzean mugimenduak direnez, ematen du beraien ahaleginak ez duela asko iraungo. Mulman hasieratik saiatu da, aldapa hasi eta berea da, ez du itxaroterik nahi, Hego Afrikarrak. Bai, zerbait min egin nahi badu ere, hori urruti xamarretik mugitu beharra dauka, zeren, eskala ez dauka da, denbora gehiegi, distantziak sartzeko,
eta bueno, bestiak 3 izan da ere, pixka lasaixago hartzeko bide hori badaukate, baina ezin diote tarte handirik utzi emakume honi, zeren eta behin hubeko bat irekitzen duenean bere igotzeko gaitasuna izugarria da. Atzo ere horrela saiatu zen Mulman, bakarrik joaten, baina odolotzarekin joatu zen Horikak, eta Banbloitzenek atzetik etorri eta apurka bat egin zen berarekin, eta irabazi zuen. Gaur ere badirudi berdintxu jokatuko dutela, eta bueno, ulertzekoa ere, bataren jarrera eta besteena ere, zu talde bezala indartzu zarenean, azkenean taldearen babesa bilatu behar dezu, eta bueno, indarrak soberan dituenari utzi bidea egiten, jakinda gero, zuk tartetxo hori izteko gaitasuna baduzu lanketan, Hor dira, Nikola Noskova eta Txerbeloko Cecili Ludwig da ez da Mulman, hor dagoena, udarekin bat egingo dute, aipatu gulen Cecili Ludwig gaztea, aurten txunditz dauzen ari da jende guztia, 33 zenbakia Cecil Utruk Ludwig, Alemaniarra, Danimarkarra barkatu, eta bat egingo dute aurki lasterketa buruarekin, eta bere piezak jokatzen mugitzen ari da Ashley Mulman, eta gogoratu Ludwig 50 segundora dagoela 7. tokian, eta mugimendu importantea egin duela, garrantzitsua, Zerbelo. Eta badirudi askotan ez da segundo askotara ez egon, postu horiek onak izaten dira, zeren ez dizute ez da ere gehiagi begiratzen, zeren badirudi pixkatu artean zaudela, ezkutuan, baina kontu zeren emakume honen gaitasunak, ia da egun ezaguna dira, eta bueno, ikusi dezagun, zer egiteko gai den. Eta ematen du Mulman mugitu dela, hor ikusi dugu geratzen Marta Bastianelli, lehen egunean Iurretan izan zen garailea italiarra, eta Txerbelok lasterketa hausten nahi dugu. Hor da, Ashley Mulman pasio, mendiko zelkapeneko maillotarekin. Hau nahi genuen ikusi. Hori, ikuskizuna. Eta benetan, horretan da, Hego Afrikarra Ashley Mulman pasio, familiare mendik dabil, senarra eta familia. Harrigarria da ere, fizikoki Utrup eta berak ere zehantza daukaten, Bai, mugitzerako orduan, bizikleta gainean da. Eta pedalei eragiteko eta gorpuzkera eta dana, antzeko detaileak badituzte, eta, bueno, naztu arazi ere egin bekuzte pixka bat. Hor da, Ashley Mulman, pedalkolpe biziarekin, esan dugu bera dela gotzailerik betoena birako trofelean, eta pedalkolpe harinarekin doa Hego Afrikarra. Gogoratu hemen emakumen biran 2. eta 3. zelkatu dela, iaz 3. izan genuen, Emma Johanssonek irabazi zuen 2. Megan Guarnier izan zen, ez du oraindik irabazi emakumen biran, eta hori nahi du Txerbeloko txirrindulariak. Agian irabaztea kostatzen zaio, baina urte guztia oso maila honean aritzen den emakumea da, Eta, bueno, normalean, talentuan duko jendeak horrelako gauzak egiten ditu, eta, bueno, merezi du, garaipena berak ere, batez ere, erakusten ari den ausardiagatik, eta, bueno, ez dakigu, agian taldeko taktika asmatuko duten, ala, bueno, nahi bezalako emaitzarik ez dien lortzen, baina alegindu egin dira. Alegindu dira, eta hori eskatu behar zaie. Gero gauzak saiatu behar zara, gero irten daitezke ala ez, baina saiatzen ez bazara ez dira inoiz irten. Beraz, bueno, gauza da Utrup bera ere hain gazte izateko zein ausarta agertzen ari den, eta zein polita den, aldapa gora, hain errezikusten dituztunean, ezta? Gogoratu, emakumea 34 segundora dagoela, zelkapen nagusian, liderak Katrin Garfut dela, eta etentxo bat egingo dugu, eta Bilboko egoitzarekin bat egingo dugu. Bueno, Errenteriko helmuga Ashley Mulmanek buruan jarraitzen du, tartea handitu egin du Hego Afrikarrak, kotxeak dira bera eta gainontzeko taldetxoaren artean, eta Hego Afrikarrak behetik jodu eta ikuskizuna ematen ari da, pedalkolpe biziarekin, eta tartetxoa zabaltzen ari da,
Gero kontutan izan beharra, gainetik helmugara 11 kilometro pasatxo dituela Mulmanek eta sailkapen nagusian 34 segundora dagoela. Hor da, Hegoafrikara hemen talde txoa, hortxe ikusten dugu Fanfloiten, eta ez du etxin nahi, Ashley Mulman Pasio irabazten nahi du hemen Errenterian, etapa eta bira, onamen taldea, eta tartetxoa egin du, Tartetxoa badago, eta hemen datorren horika bakarra Esprat dela iruditzen bai, zait. Amanda Esprat da. Eta bueno, harrituta gaude pizka. Bai, bilakaera honekin. Harrituta gaude, Nikola baina... Noskova ere hemen dago, txekiarra, sailkapen nagusian 5. da 35 segundora. Eta Sara Gilou bera ere. Eta Amanda Esprat gogoratu 30 segundora dagoela 3. tokian, sailkapen nagusian, eta Txerbelokoa 33a, Zizili Lutik gaztea, atzera begira Ashley Mulman. Bai, ez dauzka danak berekin, ez dauka konfiantza guztia, neurtu nahi du ere, zenbateko tartetxoa daukan. Gauza da orain bera bakarrik doala, jeitsiera ona egiten bali badu, gero 11 kilometro daudela, ona iritsi bidean, eta, bueno, ez dakigu, atzean zein dar gelditzen den, ez tarte hori itxi alizateko, baina badirudi gauza alde jartzen zaiola, eta pixka darrituak gelditu gara, bilakaera honekin. Bai, ez dira Garfut ez da Fanfloiten sartu, Amanda Esprat bai, eta horra, Jaizkibeleko gainetik pasada, Ashley Mulman Pasio, Eider dator hemen, Eider Merino, dator, eta hemen Fanfloiten, bai, Fanfloiten bera, horixe da. Eta minutu herrira gutxi gora bera, 30 segundora, bai. Fanfloiten eta Eider Merino. Hane falta zaigu, bai. Momentuz ez dugu ikusi. Garfut. Hemen Garfut, liderra, bai. 41 segundora, momentuz. Bai. Hauek bat egingo dute geisten, ez dakiguna da orain, aurrekoen tartea nahikoa izango den iristeko. Eider Merino bikaina. Bai, ederki. Leno esan bezala. 40 kilo gutxi ditu, eta aldapa goraka jartzen denean bere terrenoa da eta erraz ibiltzen da gainera. Bueno, apostua badago, hor, Ashley Mulman buruan, 30 segundora Fanfloiten eta Eider Merino, 40 segundora liderra, Catherine Garfut, Australiako txapelduna, eta hor, ikusiko dugu jaitsieran, eta batez ere gero ordekan aldea murrizterik baduten hartzekoek, baina benetan ikuskizuna ematen ari da Ashley Mulman Pasio, Txerbeloko Hegoafrikarra. Taldetxoa minutu terbera gutxi gora bera, eta hane ez dugu ikusi. Hane falta zaigu, Mabi dator hemen, eta beste Bizkaia Lorena izango dela uste dugu. Lorena Llamas, bai. Bai, beren mailaz, biak izan behar dute aurrean doazenak. Eta bueno, orain, segunduei begira gaude, zer gertatzen den jaitsieran. Bai, jaitsieran erabaki daiteke itzulia, baina, zan dugu, gero horrekan, eman egin behar zaio, Hondarribitik Errenterira. Bai, eta orduan buleiten da Garfut elkartuko dira, eta biak erlojuaren aurka beldurra ematen dute. Beraz, ikusiko dugu. Bai, Fanfloiten, baita Garfut atletismotik etorri zen, eta iritsi zenean ondo egiten hasi zen lehendabiziko gauza prologoak izan zen, eta gero hortik erlojuaren aurkako distantzia luziagoetan ere ederki moldatzen ari zen, eta gaur egun ia dana egiten du ondoteren, taldeko eskalatzailetzat bera daukate, beraz, bat ona denean, batzutan ona da egiten duen gauza guztietan. Benetan, arraro egin zaigu, han, Sant Esteban aurrean ez ikustea. Bai. Minutu herrira. Bai, inork ezagutzen bali badu portua, bera da. Benetan, zenbat alitan igoko zuen entrenatzen, eta zenbat alitan amestuko zuen, ez? Inoiz hemen ikustea bere burua horrelako karrera bat irabazteko aukerekin. Eta, zerbait eskapatu ez bali mazaigu behintzat, badirudi gaurkoa ez dela izango. Eta, hori, gogotsu gaude, bere berri izateko. Ikusi dugu, minutu erdira Mulman Pasioren gandik, minutu erdira Fanfloiten eta Eider Merino pasadirela, 41 segundora Catherine Garfut,
eta Ane Santestebanen berririk ez daukagu. Eta benetan sufritzen ari dira gorkoan, txirrindulariak aleka iristen ari dira. Bai, gauza da, azterretik ari direla, hortze jotazu, eta, bueno, batzutan iraupen handia daukatenak eguna joan ala oraindik hobekiago aurkitzen dira, baina logikoena da, eguna pasatu ala, indarrak ere gutxitzen jutea, eta gaurkoa, jada azken eguna, eta agian karreran helbururik ez duenak, jada bukatzeko gogoan biarekin. Eta ikusten dugu, jentea Bierni lekuona, Jaizkibel gainetik pasatzen, jentea gerturatu da Jaizkibelera eta ona ere, helmugara, apurka, jendea gerturatzen ari da. Eta izter izango ditugu hemen, txirrindulariak, eta gogoratu buruan dela Asley Mulman pasio, Jaizkibel gainean minutu erdiko aldearekin, hor pasadira 30 segundora Anemiek Fanfloiten eta Eider Merino, 40 segundora birako liderra, Catherine Garfoot, Australiako txapelduna, eta Amanda Spratt, atzeraxeago, ia minutu terdira. Hemen Bastianeli, Ane Santestebanen taldekidea, eta benetan apostua dago. Albateru ere, badatu. Bai, Lointekeko txirrindularia, eta apostua badago, ia nok irabazten duen hemen errenterian, eta nok eramaten duen emakumeen 30. bira. Hor, trofeltxoa, eta izan dugu, Asley Mulman pasio ikuskizuna ematen ari dela, ez duela asko itxaron, Jaizkibelgo hasierako maldetan erasoa egin eta aurrera joan da bakarrik, eta ondamen, jaitxieran, Asley Mulman pasio, bakarrik, 11 kilometro besterik ez helmugarako, eta dena beharko du Hegoafrikarrak hemen irabazten nahi badu, Bai, jaitxiera azkarra indarra dauka, eta gero oraindik, pixka bat kontrolatu oraindik, zeren atzekoak ez dakigu, ze distantzia daude momentuan, eta, 11 kilometroak gian bakarrik egiteko, atzetik datozenak ezagututa, luzetxo izan daitezke, eta, erakutsi du ausarta dela, beraz, berak bira irabazteko egin beharreko dena egin du, eta orain ja indarrak izango dira, garaipen hori emango diotenak, edo ez. Teorian bat egin barko lukete Garfrutek, Fanfloitenek eta Eider Merinok, eta hor horikakoek dena irabazteko daukate. Eta Eiderrentzat pentsaz, egoera erosoa, oso erosoa. Beste biek lan egingo dute, eta... Eta podiumaren atarian geratuko litzateke. Hortxe gelditzen da. Baina, askotan, laugarren postu bat beti da ederra zeren eta zure errendemendua oso ona dela esaten du, baina niri momentu bat iritsi zitzaidaina da, laugarren egin baino 8. egitea nahiago nuen zeren eta hain gertu gelditzen da podiuna, eta hain gertu, hain beste aldatzen da, 2. egitetik laugarren egitera gauza, askotan beti garratz puntutxo bat izaten dela, baina nik uste dute Eiderren kasuan, aurtengoan egin duen astea, salotzekoa dela eta pozik egon behar lukela, bai edo bai. Horra algoan nik uste da Mulman pasio, Fanfloiten da Garfrut, eta hori, portua ikusi norekin igotzen ari zaren, eta norekin zauden norberan, nik uste dute Eiderrek, agian iristen den momentuan ez, baina handik ordubetera jakin behar duela, baloratzen noren alboan iritsi den betara. Horratzeko taldea, 6 minutu terrira jadanik, eta buruan jarraitzen du Asley Mulman pasio Hegoafrikarra, Jaizkibel jaisten ari da, eta ikusiko dugu atzetik horikakoek Mulmanekin bat egiterik daukaten, edo ez? Haien hauek badaukate denbora parajei begiratzen hauek bai, paraje zoragarriak. Hauek ziurrenik hori lan egitea tokatu zaie, eta orain grupetoan sartu dira, eta hor zaudenean hortik metara. Inguru zoragarria, eguraldi aparta egiten du gaur, eta bertatik kostaldea ikusteko, Euskal Kostaldea, Lapurdikoa, Gipuzkoakoa, benetan, aparta, ikuspegia, eta Asley Mulman pasiok ordea ez du aukerarik izango inguruari erreparatzeko.
Gora dezagun, Ego Afrikarra dela lasterketa buruan. Berak erasua jo, astarrika izan da, eta igotzailerik onena dela erakutsi du beste behin Txerbeloko txirrindulariak. Atzean utzi ditu orikakoak, baina aldea ez da handia, eta horretarako hor abantaila daukate Panfloitenek eta Gatfrutek bat egiten badute. Taldetxo hauetan laguntasuna nagusi, orain ja Coca-Colak elkarren artean elkar banatzen dituzte, era guztietara gu aneren zain gaude oraindik, ez dugu ikusi, ez dugu bere berririk, eta ez non dagoen. Ez dakigu bere berri. Espero dezagun egun txar bat, ala balin bada, ala izan dedila. Eta denboraldi guztia dauka. Hanka honak balin badauzka, emaitza hobeak lortzeko, eta nik uste dut anek ere pozik egon behar duela egin duen astearekin, eta eman duen mailarekin, zeren eta dela hilabete inork esan izango balio firmatuko zuela ziur nago. Hor da, Ashley Mulman pasio, 9 kilometro helmugarako, bakarrik dena ematen, Lezo ingurutik errenteriara egingo du Ego Afrikarrak, esan dugu, jaizkibel gainean, 30 segundoko aldea izan duela, atzetik Panfloiten eta Eider Merino, 41 segundora Katrin Garfut, Amanda Strat taldetxo baten minutu eta erdira. Den amaten ari da Ashley Mulman pasio, eta hona hemen Panfloiten, bakarrik, atzean utzi du Eider Merino, eta bertan dauka. Izugarria da emakume hau jaisten, izugarria da. Nik beti kontatzen dut anekdota moduan, Sierra Nevadako 26 kilometro ditu jaitserakoak, eta entrenatzen irteten ginean, alako velozidade hartzen zuten aldapa bera, beti esaten nuena bat dortzala, ez dugu ipinik gaur, entrenatzaile eguna da, eta bereek esaten zidaten. Kadentzia landu dezakegun momentu bakarra da. Beraz, portua jaisten genuen, askotan, karrera baino azkarrago, baina nola beraiek ongi jaisten diren, euren trazada hartzen dezu, eta gehiagik pentsatu gabe, zure bizikleta beraka joaten uzten dezu zeren, eta pentsatzen jartzen balin batzara, zehabian hartzen dituzu kurbat, agian pedala altxatzeko gogoa eta dana ematen dugu, baina jaisten trebea da oso. Hor, Panfloiten, aldea jaten ari da, zetik Garfut, ateratxago Eider Merino, hor birako liderra, Garfut, goratu, 34 segundora daukala Mulman, 28 bere taldekidea Panfloiten, eta goratu, helmugan gaintzariak badaudela, eta garaiak 10 segundo eramango dituela, bigarrenak 6 eta hirugarrenak 4. Eta badirudi podiumeko postua galduko duela horikak, itxura bada, hori da, eta esperaten lekuan, hemen txaukago Mulman, eta orain zain gaude podiumeko ze postu tokatuko zaion guzteko. 6 segundo ateratzen dio Panfloitenek Mulman pasi hori, ez du etxin nahi Txerbelokoak, horra Mulman pasio, Aizer izango dugu errenteriako helmugan, eta Ashley Mulman pasio, buruan bakarrik, Ego Afrikarra, garaipenaren bidadoa Ego Afrikarra, hor da, atzen zangunean, eta garaipena beraren zat izango da, Euskal Herrian lortzen duen lehena, eta ikus egin behar zenbateko aldea ateratzen duen, denboraldiko lehen garaipena, Ego Afrikarra entzat, hor, Ego Afrikarra, eta orain ikus egin behar tartea, baina hor dator Panfloiten, hor dator, eta hor da Herberetarra, 13 segundora sartu da horikakoa Panfloiten, aurre hartu dio sailkapen nagusian, eta orain Garfut 34 segundora dago, eta badirudi Mulmanek eskura dukala bira, hortxe da Katrin Garfut, azkenean bira Ashley Mulmanentzat, zango dela uste dut, 34 segundora dago Mulman, 35 sartu da,
eta Mulmanek 6 ateratzen dizkio Mulmani, 13 sartu da. Beraz, Mulman irabazle. Azkenean lortu du Eider Merinore bikain, helmugan Bizkaitarra, eta benetan lasterketa amaiera paregabea ikusi dugu. Haze etapa, haze ausardia, Mulmanena, haze errestasuna ere, ez? Eta, bueno, Manbloiten ezagutzen dugu, zertarako gaiden, eta Eider ezagutzen ari gara. Zeren ikusten dut bera ere ez duela sinisten zertarako gaiden. Zan dugu, garaipen handia lortu duela Ashley Mulman pasiok, hor Amanda Esparta, Cecil Duffy, Dudik sartu da aurretik, Noskova eta Kilou. Zan bezala, gogoratu azken etaparen garailea, Txerbeloko Ashley Mulman pasio Ego Afrikara hemen duzue. Ashley Mulman pasio, sekulako erakustaldia eman du 13 segundora sartu da Van Vleuten, eta 35 Garfrut, hori horrela bada, garaile gaur errenterian eta biran bera, baina ikusiko dugu. Eta benetan, azken egun zoragarria ikusi dugu gaur emakumeen 30. biran. Hortxe, zorinak jasotzen da hemen, Anes Antesteban, ez du bere unik onena izan, txaloak berarentzat pena, baina hortxe da Anes Antesteban, berarentzat txaloak, errenteriako barentzat. Hanerentzat ere txalo izugarria. Ezin izan du Mabi eta Lorena, iritsiko dira orain. Sartu eta orain Bizkaia Durangokoak Mabi García eta Lorena Llamas, eta oramen gaurko garailea helmugaratzen Ashley Mulman pasio, denboraldiko aurreneko garaipena eskuratu du Txerbelokoak, gainera lehena Euskal Herrian, gogoratu aurreko ekitalietan 2. eta 3. izan dugula Ashley Mulman, eta gaur bi besoak marra pasata gero altza ditu, espada, eta garaipena berarentzat izan da jaizki belengora erasoa jo, hasierako maldetan, eta bakarrik iritsi da errenteriara. Normala da, ez? Gauza hain segundu gutxitan dagoenean meta pasatu arte eman behar duzu daukazen guztia, eta gero izatuko dituzu besoak beranduago, ez? Berak gaur egin joan bezalaxe. Hor da, karta bakarra zeukan gaur Mulmanek, eta bera ondo jokatu, eta pozarren da. Bai, atzera begira, aski ikusi dugu, bera ari zen bere lanean, baina zeukan konfiantza guztia, atzean zer gertatzen ari ote zen, eta behitu, gaurko ausardiak sari potoloa izango duela dirudi. Eta ondo utzi dio aldeari horrekan, Bai, eta badakigu atzetik zetorrena etzela makala, baina batek hankaunak dauzkanean, behitu, zertarako gai den. Helmugaratzen ari dira txirrindulariak, eta txaloa guztientzat ikuskizun paregabe eman dute gaur emakumeen birako azken saioan, 5. saioan, eta gogora ezagun garaipena Ashley Mulman pasionentzat izan dela, 2. Van Vleuten izan dela, eta 3. Katrin Garfoot, gaur arte lidera izan den Australiarra eta Eider Merino, 4. tokian bikain, 30 segundora, minutu eta 21 Anne-Sophie Duik, Cecil Utur-Bluthby, Zerbeloko Bastea minutu terdira, Amanda Spratt, Nikola Noskova, Gilou eta Paule Roy Hackers. Hor sailkapena. Amairu segundoko aldea atera dio Mulmanek Van Vleuteni, eta 38 Garfuti, eta 50 segundo Eider Merinori, beraz bira Mulmanek irabazi du 10 segundogatik, 3. Katrin Garfoot 12, eta 4. Eider Merino minutu eta 21 segundora. Eta txalotzekoa Bizkaitarrarena, eta Anes Antesteban azkenean 12. sailkatu da 2 minutu eta 42 segundora. Bai, zoragarria euskaldunek bai Eiderrek eta bai Anek egin duten lana, eta zoragarria ere Mulmanek nola irabazi duen, eta lastima,
anemiekek beste urteren batean saiatu beharko du, gure Bai. txapela lortzen. Bai, hoxe. Bai, ez du 10 segundu, 10 segundu izan da gauza. Bai. Hainbeste egun eta hainbeste kilometro ostean, hortxe egon da jokua. Baina, bueno, Bai. nik uste dute itxura izugarria eman dutela, eta espektakuloa ere zoragarria izan dela. Horixe da, ikuskizuna eman dute Urikakoek, 3. podiuma izango du Fanfleitenek, eta azkenean emakume honek, Ashley Mulvan Pasiok, Euskal Herrian lasterketa bat irabaziko du, etapa eta bira. Ia 3. izan zen. Oso taldekide gutxirekin gainera. Hori kontutan izan barra, eta bat gainera erdigaixo ibili da. Bai. Batez ere, ibili dira Lasbig eta Austriako txapeldunak Pestol. Bai. Beraz, egindakoak oraindik meritu bikoitza hartzen du. Eta igotzaile apartadera erakutsi digu, baina horrekan ere nahiko ondo dabilela. Bai, eta jeitsiera ere oso azkarra egin du. Bai. Ondo eutxi dio Fanfleiteni. Bai. Eta azkenean, 2. tokiarekin konformatu behar izan da Annemiek van Vleuten, 3. Katrin Garfurt, gaur arteko liderra. Pozarren beraz, Ashley Mulvan Pasio eta zenitartekoak zer esanik ez, hemen dira, emakumen biran izan dira aste osoan, eta gaur izango dute bai, ospatzeko arrazoia. Arrazoia bai, eta lekua ere polita. Bai, beraz, egun zoragarria. Bueno, egoizean zehar ikusi ezin izan dituen parajeak, arratsaldean disfrutatu dituen, eta nik uste dut beti gogoratuko duela Jaizkibel berarentzat portu garrantzitsu bat bezala. Azkenean, Arantza kendu du, gogotsu etorri zen Euskal Herrira, bira hau irabazteko asmoarekin bazekin zaila izango zela, baina buruan sartuta zeukan hemen irabaztea, eta Urikakoi aurre hartuta azkenean bere helburua lortu du. Ashley Mulvan Pasio emakumeen 30. birako garailea. Hora sailkapen nagusia 10 segundora. Annemiek van Vleuten 12. Katrin Garfurt 50. Eider Merino lehen, euskalduna Amanda Sprat minututa 40 sailkatu da. Aurreneko 5 tokitan Urikako 3 ordezkari. Eta benetan ikuskizun paregabea ikusi dugu azken kilometroetan. Bere sufritu eta gu gozatu. Bai, eta gu gozatu, Horrela da. Eugel sufritzen badute gu gozatu. Gu gozatu. Bai. Kirolaren legea horrela da. Horrela, bai. Eta nik uste, sufritu badu ere azken kilometroetan... Gozatu ere. Bai, normalean irabazten duenak, asko sufritzeko gaitasuna eukitzen du, eta atzean ez datu denak bezala ere, momentuetaz gozatzeko momenturen bat izango zuen. Hortxe berriz ere, sailkapena, gogora ezagun, garaile Ashley Mulvan Pasio, Van Vleuten, 10 segundora, 12. Garfut, Eider Merino, 4. 5. Amanda Sprat, 6. Nikola Noskova, minututa 43 segundora, Cecily Uttrup-Ludwig, Danimarkarra 2 minutura, 8. Ann-Sophie Duik, 2 9. Hailey Simons, 2 minututa 19 segundora, eta 10. Paulien Royhackers, Herberetarra, 2 minututa 19 segundora, Hotel Park Falkenburgeko txirrendularia atzo protagonista izan genuen, txirrendularia 4. zelkatu zen, Aralarko Santutegian. Hauetxek izan dira, aste guztian lanean jardun da gero, 10 emakumerik indartsuenak. Eta azpimarratu ditugu gonenak, lehengo 5, baina Cecily Uttrup-Ludwigen lana. Bai, jende gazte asko dago, 10 hauetan. Gaztea da, Nikola Noskova. Eta benetan, txalotzekoa. Hona hemen azken metroak, aleginean Ashley Mulvan, erreteriako kaleetan, Nafarroko etorbidean sartuta, eta azkenean bere helburua lortu du. Hor leia polita izan du Urikakoekin, Ashley Mulvaneko Urikakoekin, eta orain etentxo bat egingo dugu, eta Oiartzunera joko dugu. Zabai, No, ese no te lo he quitado yo.
Errenterian gara, Nafarroa etorbidean, gogoratu, Ashley Mulman Pasiok irabazi duela emakumeen 30. Bira, etapa eta itzulia irabazi ditu Hego Afrikarrak, hor aurrez elkapen nagusia, bigarren tokian, azkenean, Annemiek van Vleuten 10 segundora, amabira Katrin Garfoot, minutu eta 21, lehen euskalduna Eider Merino gaur ere bikain bizkaitarra, lointekeko txirrindularia, bosgarren Amanda Sprat, eta beraz, lehen aldiz gailendu da Euskal Herrian Ashley Mulman Pasio txerbeloko txerrendularia. Eta Xabi Ormazabal prestugu elkarrizketak egiteko. Aurrera, Xabier. Hementxe gara bai, Ashley Mulman Pasorekin. Congrats, Ashley, big win, big race. How you feeling after you're coming here every year since 2010? How you feeling? I'm very happy to win. I started my first international race was here in the Basque Country at Tumankmin Bira, and like I said, been here for 8 years now, and I finished first, I finished fourth, I finished second, I finished third, but never won. And today, against a very strong Orica team, it was a hard task, but I had an amazing team. We only started with 4 riders because we have some illness and injury in our team, but the girls on my team were absolutely amazing, and I'm so proud to take the victory for all of their hard work and just for the amazing support that we have from our sponsors. And yeah, I think that this is a very special race. It's a very beautiful area in the Basque Country. It's a women's race that has been going for the longest, for very many years, and I know there was some trouble this year, whether it happens or not, so I'm very happy that the race happened, and I think they made a very nice course. Congrats and thank you. Thank you. Hortxe Ashleyren hitzak eta hementxe gara lehenengo euskalderenekin Eider Merino, zorionak, zer modu zerketa gogorra izan da, baina azkeneko pietatetan nagusitu intzara, ondo ibiltzera. Eskerrik asko, atxo oso motza izan zen, eta eguna salbatu genuen hor, eta gaur kriston gogoa neukan, fiskal luzeagoa zen, eta azkar junda hasierako momentuak, beraz berotu egin dut oso ondo, eta Jaizkibel gora oso ondo aurkitu naz. Van Vleutekin koronatu dut, baina gero jeitxieran ez neukan ja indar gehiago bera junda, garfotatu dira eta ezin dut repetxu batean utzi egin dit, baina kriston pozik nago, hor Van Vleuten Jaizkibel gora, zintxasik karagarria izan da. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Hortxe Alfonso, entzu ditugu hitzak, Ashley Mulman Pasorenak eta Eider Merino lehenengo euskaldunarenak. Agurtu beharrean gara, eskerrik asko Leire gurekin izateagatik, eta gogoratu, azken garaia Ashley Mulman Pasio izan dela. Uraldetik besterik ez, ondo izan. 11 zenbakarekin, Raza Leleite, baita 42 zenbakiarekin, Laura Masei, 53 kilometro falta dira helmugarako, eta esan dugu moduan, mugimenduak dira tropelean, iesalditxoa osatu da, Lointekek ere sartu hor aurrezkari bat, Alba Teruel, eta atzean, tropelean, La Francese buruan, Xaragilo du apustu moduan La Francese, Australiarra, oraindik ez dugu buruan ikusteko paradarik izan bira osoan, eta momentuz behintzat, Orikak erantzukizuna hartu barik, La Francesek hartu du, Xaragiloren Australiarraren taldeak, eta esan dugu moduan, sailkapen nagusian ez da tarte handiegirik, Orika jaunda jabedai lehen 3 postuetan, liderra da Katrin Garfoot Australiako txapelduna, 28 segundora Annemiek van Vleuten atzo Aralarren irabazi zuenak, eta 30 Amanda Sprat. Eta ikusin beharko da gaur Leire ia Ashley Mulman Pasiok erasora jotzen duen Jaizkibelen, eta bera baita igotzailerik onena, eta atzo ere saiatu zen Aralarren gora erasora jotzen zuen erabat lasterketa apurtzerik izan, eta ia gaur Hego Afrikarrak aukera duen Jaizkibelen gora lasterketa apurtzeko, Leire. Jalaxe da, nik ustez Ashley Mulman bera dela igotzailerik petu-petuena, hitz egiten ari garen emakumeen artean, eta garbi da talde bezala Orika dela talderik indartsuena, azte guztian zehar erakutsi duten bezala, eta Orikako txirrindulariei buruz, esan Garfoot dela, beraien txirrindularirik aldapetan errezen mugitzen dena,
eta anemiek bera ez dagoela oraindik bere sasoirik onenean, eta Esprat bezalako txirrindulari badaukatela, non batik jarreran oso karreran dagoenean gaitasun handia dauka atakatzeko momentu egokiak ikusteko, ez? Orduan 3 fitxa garrantzitsu dauzkate, eta egunaren arabera eta beste taldeek jartzen dizkieten zailtasunen arabera hoiekin jokatuko dute. Eta ea Mulman berak ere ze indarrak gorde dituen atzotik, zeren eta espero genuen, ez tarte handiagoak izatea atzo San Miguelen bukaera horretan, baino egia dena da etapa ez zela luzeegia izan. Lointe bezalako taldeek eta batez ere Dori Ruano bere zuzendariak hori falta izan zutela agian talde gehitxeago, ez? Indartsuagoak portura iritsi aurretik min gehiago egin zezaketenak, baina gauza da etapa horrelaxe joan zela, etapa zoragarria egin zutela neskak, eta San Miguel gogorra dela, eta ikusi bartzen, ez? Beraiek egindako esfortzua eta lana, justu etapa amaieran guztiak lerre eginda iritsi zirelako. Hori da ez, atzo Aralarren gora Mulmanen eraso festa ikusi genuen, ezin zantzuen horika gainditu Mulman. Irabazi barik da emakumeen biran, podiumera igotakoa da, baina ez du etaparik irabazi, eta gogo berezia badauko Hego Afrikarrak hemen irabazteko, eta saiatzen ari da, baina ez du sorterik izan, horika momentuz talderik indartsuna delako, eta gainera berak 4 txirrindulariko taldea daukalako. Hori da, eta batez ere Mulmani falta zaiona da taldea da, ez? Horikak daukan guzti hori falta zaio berari, naiz eta bera talentu handiko txirrindularia izan, eta denboraldia sakroko hautsiera batekin hasi zuen, baina garbi da maila handiko txirrindularia dela, eta zailtasunei aurre eginda, berriro ere bere sasoirik onenean dela, ez? Baina zail ikusten dut, Jaizkibel bezalako igoera batean, horika ikusita nola dagoen berak min egin ahal izatea. Eta Ane Santesteban aipatu behar da, Errenterian gaude, bere herrian, beretzat unkigarria, guztiz, eta gainera duela bilabete istripua izan eta gero, harrigarria da, bere lehen lasterketan Durangon, 6. amaitzea, eta orain joen biran, ematen ari den maila ematea. Urten poderio zan ere gogortzen ari den txirrindularia da, tamalez, berak beste helburu batzu zituen denboraldi hasierarako, erabat gauzako gertu zitzaizkion, eta istripu gogorra itxusi bate izan zuen, eta askotan istripoiek lan min fizikoa errekuperatzen du batek, baina uzten dute ala nolako aztarna psikologiko handia, ez? Eta berak gaizki pasatu du, baina txirrindulari indartsua da eta indartsuago egiten ari da olako egorekin, eta berak momentu bat iritsi zen ez. Euskal Telebista, zuzenean... Eguerrion Errenteriatik, Nafarroa etorbidetik, jokoan da emakumeen 30. biraren azken etapa, 5. eta azkena, Errenterien hasi eta bukatuko da, eta bertan erabakiko da azken garailea. Jokoan da jadanik 5. saioa, 95 kilometrokoa, 2 mendate izango dituzte txirrindulariek, Arkale, 2. mailakoa eta lehen mailako Jaizkibel, helmugatik 11 kilometrora, eta jadanik erasoak dira etengabe tropelean, eta lan eskerra egin beharko du Horikak, lidertzari eusteko gogoratu, lehen 3 postutan, Horikako emakumeak ditu segundora Andemiek Fanfloiten, 30. Amanda Esprat, 2. da Txerbeloko Mulman Pasio, 34 segundora, eta 6. tokian, aipatu egin behar da, Santestebanen 6. postua 35 segundora da Errenteriarra, bere helburua podiumean sartzea da, eta nun eta bere herrian omenaldi gozoa eta beroa jasoko du gaur Errenteriarrak, eta ia gaur 13 urte geroago euskaldun bat podiumean ikusteko parada dugun. Gurekin da Leire Olaberria, eguerrion Leire, egun zoragarria paregabea bizituta gainean ibiltzeko, eta etapa eta saio ikusgarria ikusteko ere. Bai, alaxe da, iazko karrerak aizkein zuen bezala eguna zoragarria atera da, eta hementxe gaude, etapa zoragarri bat ikusteko zain, eta ea, atzo San Miguelek erabaki etzuena, gaur Jaizkibelek erabakitzen duen, eta, zeuk esan bezala, Horika oso indartsua agertu da, 3 lider dauzka, 3etako edozeinek irabazi dezake, eta euskaldunen artean Ane Santesteban indartsu eta gogotsu, eta Ider Merino ere, bere gustoroko ibilbidean dabil, eta ikusiko dugu egunak zer ematen duen,
egia da, bai Ane eta bai Liernirentzat egun berezi izango dela, zeren eta beraien herrian eta herri ingurutik ibiliko direlako, eta inork ondo ezagutzen baldin badu, beraiek izango dira bai Arkalde, bai Jaizkibelko igoera, eta batez ere jaitsiera, ez? Eta, ikusiko dugu etapa ez da luzeegia, taldeek etapa gogor bat egiten duten, eta ea espektakulo eder bat ikusten dugun. Ia horrela den, bien bitartean hor ikusten ditugu lasterketa buruan 5 protagonistak, besteak beste. Duela espero egun honetan hemen egon izateko aukerarik izango zuenik, baina behitu, horrelakoa da bizitza, horrelakoa da txirrindularitza, osatu da, eta nik uste dut bera ere harrituta gelditu dela Durango egunetik ematen ari den mailarekin. Eta nola ez, agian psikologikoki ere karga pixka kenduko zion, gertatu zaizkien gauzak, baina gaur hemen ondo egin nahi duela badakit, eta badakit bere ametsetan agian Jaizkibelen bera bakarrik eta lehenengo jaizen ikusi duela, baina badakigu zen nolako txirrindulari handiekin neurtzen ari den, eta nik uste dut berak gaur egiten duena eginda, saiatuko dela dudarik ez dut, pozik egon behar duela, eta bere jarraitzaileak eta lagunak garenok ere pozik gaudela ematen ari den mailarekin. Berak podiuma begizota duka. Bai. 13 urte daramatzegu Euskaldunik ikusi barik, Joanes Omarribak irabazi zuen 2004an. Pentsa. Denbora pasada, eta polita izango litzateke hemen bere herrian, han esantezeban podiumean ikustea. Zugarria, Eneritze tartean horri bilida, baina egia da, Eneritzek biran postunak lortzetik joan zenetik, falta izan zaigula, ordezkari den bat horra aurrean, eta nik uste dut aurten Eider Merino bera ere salto bat egin duela bere txirrindulari mailan, gaur egun ikasketak amaituta txirrindularitzari heldu dio, eta nik uste dut bera ere oso maila polita ematen ari dela, eta gero Bizkaiak Lorena Llamas eta Mabi Garzia dauzka, Lorena oso bertiari da, eta Mabi nik uste dut erakusten ari dela baino maila gehiago daukala, baina askotan burua horrela da, gorputzare horrela izaten da, batek ez du nahi bezain ondo egoten, helburu guztietan, eta ea, azkeneko egun honetan, gure txirrindularien mailarik onena ikusteko aukera egun. Hori da, 50 kilometro helmugarako, Nafarroa etorbidetik pasaera bat egin dute, beste bat egin dute minutu gutxi barru, helmugara heldu horretik, eta ikusten duzuen moduan, erazbak etengabe tropel buruan, ez da iesaldirik egiten orain Lointekekoak protagonista, Alicia González, Asturiarra, eta Lointeke aipatuta, Eider Merino ere aipatu behar. Zerkapen nagusian horra horrendan, eta atzo, lehen Euskalduna izan zen Aralarren 6 segundora. Alaxe da. Lointekek ere, bere txirrindulari nagusia Eider zuen, itzuli honetarako, eta baita Durangorako, sasoi ederrean dagoelako, eta, ibilbidea egokizi joakiolako, eta hori, pixka falta botatzen dute, talde indartxiagoak ez eukitzea zeren, eta karrera gogorra ipintzen denean, aldapa goraka ipintzen denean, Eiderrek talento ondia dauka aldapa gora azkar joateko. Hor ikusten dugu Alicia González, alegin betean, erabat diskordoa lasterketa, eta Lointek saiatzen ari da, protagonista izaten, esan dugu moduan, Eider Merino, aurrean da sailkapen nagusian, eta benetan oso itzuli polita egiten ari da, Bizkaitarra esan dugu moduan, atzo lehun Euskalduna izan genuen Aralarren, eta sailkapen nagusian, 52 segundora dago, Eider Merino, eta leire, ibilbidea ikusita, ze jarre hartu beharko luke Mulmanek, horikak lasterketa apur bat blokeatzen saiatuko da, eta erasorei ekin beharko dio batez ere Jaizkibelen Mulman eta pela bakarrik. Zaila dauka, baina dudarik ez dut txirrindulari oso lehiakorra dela, eta behin da berriro saiatuko da, baina falta zaio, taldekideren bat, aldapan goran lagunduko liokenik, bai atakeekin, eta bai goera horiek egiten ari direla, baina gogorragoak izateko. Hortxe, lasterketa buruan, Alicia González, Aizpabiki eta bera ziklokorrozean ere aritzen dira, eta hor metro batzuk hartuta, errenteriera bidean jadanik lasterketa, eta aipatu moduan, horika, aurreko egunetan jaun eta jabe izan da, 4 etapetatik, 3 irabazi dituelako, lehen egunean
Marta Bastianilik irabazi zuen Ale Cipollinico italiarrak iurretan, bigarren egunean Martinan Amanda Spratek, Ane Santesteban bigarren gelditu zen, hirugarrenean ies egin Antzuolan Katrin Garzutek eta atzo Aralarren esprintean Anemek Panfloitenek, eta berarekin hitz egiteko parada izan zen duen atzo. Bai, bueno, elkar ezagutzen gara, altueran egin ditugun konzentrazioetan elkar ezagutu lako, eta, txirrendulari izugarria da, baina, entrenatzaileko kide eta lagun izugarria da ere, eta, esan genezake, adibidez, beraien